17 du izena Bidertzean taldearen disko berriak. Carlos Arantzegik eta Ima eta Joni Ubedak trantsizio garaiari begira egindako hausnarketak bildu dituzte 9. disko honetan. Sebas, Ubeda anaien osabaren erailketatik abiatu dira. Oraintxe bertan, momentu historiko batean gauden bezala, ala iruditzen zaigu. 17 oso momentu historiko izan zela herri honetan, Eta izan zen, justo Franco hil da gero, Francoren ondorengoek nahi zuten erreformaren bitartez, betikotu Franco finkatu zuen sistema gaur egun daukagun monarkia parlamentario hau, baina orduan gazte asko altxatu ziren eta nahi zuten errotik aldatu hori, eta beste mundu berri batean amesten zuten eta horren alde borrokatu zuten, 70ko hamarkadan, langileen lan eskubideak, lan baldintzak borrokatzen defenditzen izugarrizko ahalegin egin zutela eta elkartasun giro izugarria zegoen. Orduan ere oso argiago zeuden gauzak ere, langileak eta patronala, hola termino horietan hitzit ezan, Beraiek lortutako lan baldintza horiek, lan eskubide horiek, orain gara gu galtzen ari garenak edo galtzen ari dira eta gu ez deu asmatzen horri aurre egiten, Zentsura giroa izugarria zegoen, eta gauzak izan, eta adibidez, Anaitasun aldizkari hartzen baduzu, orduan argitaratu zen Anaitasun aldizkari hartzen baduzu, hor argi eta garbi islatzen da, eta hor kontatzen dute herrirratiaren pasarte hori, Nola, ezin zuten kontatu beraiek gutxi gora bera lekukoen bitartez jasotako bertsioa, eta orduan aukeran nahiago zutela emisioa eten, gezurretan ibili baino, Azkenean egia da, igual osaba gora ekartzea bada omenaldi bat egiteko modua, baina nik uste gehiago dela esatea bera, ez ditu ahaztu eta ez ditugu ahaztu nahi. Aurrera begiratu behar dago hori, oso klaro daukeu eta aurrera beti eta bizi egin behar da, baina ezin dugu dena ahaztu eta pasatzen, baina hori ere ustete behintzat txikira kantuetan iraun bizi nahi dugu eta kantuetan gora ekarri,